Ikusi, espazioa. Begiratu zerura gauean. Zer dago deietatik haratago? Ilargia eta izar distiratsu pilo bat. Ikusten duzun hori, espazioa da. Jendea, espaziora joaten da, esploratzera, koeteen barruan. 5, 4, 3, 2, 1, jaurtiketa! Koeteak, hodeiak zeharkatzen ditu, lurretik aldentzen da, espazioan barneratzeko. Zenbait pertsona, ilargian egon dira. Espaziontzitik jaitsi zirenean, ibiltzen hasi eta flotatzen ari zirela ematen zuen. Boin. Ilargian, isiltasuna da nagusi. Hauts pilo bat dago. Eta zulo erraldoi batzuk, kraterrak deitzen dira. Momentu honetan, jendea dago espazioan. Espazio estazioaren barruan. Begira, ikus dezagun zertan ari diren. Hauek, lotan daude. Hauek, flotatzen ari dira, eta zerbait jaten ari dira. Hau, robot batekin probak egiten ari da, eta beste hau aldiz ordenagailu batekin. Espaziora joaten diren pertsonei, astronauta deitzen zaie. Espaziontzitik ateratzeko, astronautek traje espaziala jartzen dute. Airea du barruan, arnas hartzeko, espazioan ez baitago airerik. Lagundu diozu astronautari trajea jazten. Ara, primeran geratzen zaio. Espazioan, denak flotatu egiten du. Jendeak, estazio espazialak, baita lurrak eta ilargiak ere. Ez baitago gravitaterik. Pixka bat kosta egiten da horretara ohitzea. Astronauta hau, espazio estazioa konpontzen ari da. Eta lotuta dago, ez galtzeko. Begira nola daramatzan lan tresnak. Astronautek beti binaka lan egiten dute. Non dago astronauta honen lankidea? Hemenako! Espazioan, denetik dago. Hau, eguzkia da. Suzko bola erraldoi bat. Baina, zer da hor agertzen dena? Lurra da. Gu bizi garen planeta. Eta bueltaka dabil eguzkiaren inguruan. Baina askoz planeta gehiago ere badaude. Oso urruti daude. Baina espaziontziak joan dira argazkiak ateratzera. Espaziontziak Jupiter inguratu du, Saturno ondotik pasa da, eta bere bidaiarekin jarraitzen du. Beste espaziontzi batek, robot bat, Marte planetara eraman zuen. Globotan bilduta askatu zuen, erortzean puskatu etzegin. Robotak lurrean zehar begiratzen ibili, esploratu, eta arroka gorriak aurkitu zituen, baita zeru gorria ere. Baina ez zuen izaki bizidunik aurkitu. Oraindik, ez da bizitzarik aurkitu beste inongo planetatan. Baina espazioa oso handia da. Eta edozein tokitan egon daiteke bizitza. Kaixo lurtarra!